Kabakas Lizeranzu familiarekin bilera txo bat egin dugu. Bilera oso emankorra izan da eta hiru helburu markatzen genituen. Lehenik eta behin, ba, familiari gure elkartasuna, gure gertutasuna adieraztea, sufritzen ari diren tragedia honetan, ez? Tragedia bat orain dela 6 urte terdi hasi izana, baina epaiketa honetan zehar ere nolabait erreproduzitu den tragedia bat, ez? Bigarrena, gure irakurketa trasladatzeko, esateko, ba, eskandalo bat dala, segurtasun zaila eta ministeritza fiskalak suposatzen duela interes publiko soziala babestu behar dutela, eta pentsatzea hau ez datorrela bat, Kabakas Lizeranzu familiak duen egia, justizia eta reparazioarekin, baizik eta enkubrimenduarekin, baizik eta justizia oztopatzearekin, eta perpetratzaileak eta ardura dutenak impunitatez janzteagatik, ez? Eta hirugarrena, ba, eurekin ere komentatu dugu, ze aukera dauden, behin epaiketa amaituta, ba, erakundeetara eramateko Kabakas auzia, epaiketan zehar argitu ez diren bestelako ardurak, hau da, ardura politikoak, ardura disiplinarioak, ardura administratiboak, hasteko baita ere argitzen eta kitatzen. Pentsatzen dugu amaitzeko tragedia hau 2018ko euskal herritarrek ez dutela merezi.